Bueno, egunon, herri agintari, enpresa eta erakundetako ordezkari, aditu, lankide eta lagunak. Ongi etorriak izan zaiteztela gaur aurkezten dugun etekin ekonomia topaketen hauetako bigarren saiora. Etekin ekonomia topaketa hauek Eusko Jaurlaritzak finantza erakundekin duen hitzarmenaren baitan kokatzen da. Eta 6 dira Eusko Jaurlaritzarekin batera topaketa hauen antolatzaileak. Batetik Finantzen Euskal Institutua, Bankoa Banka, CaixaBank, Kutxabank, Laboral Kutxa eta Rural Kutxa finantza etxeak. Gaurko gunean, guk Finantzen Euskal Institutua eta Rural Kutxa ordezkatzen ditugu, eta gure erakundeei egokitu zaielako Eusko Jaurlaritzarekin batera gaurko saioa eta jarduna antolatzea. Markoa, oso positibotzat jotzen dugu akordio hau, izan ere ekimen ugariren bidez, gure erakundeetan hainbat dinamika hobetzen lagundu digu. Bai barne esparruan eta baita ere bezeroekiko harremanetan ere. Zalantzarik gabe, lankidetza berezi horren fruituak ekarpen baliotsua dira, gure gizartearentzat, uste dugu. Eta zentzua ematen diote ordezkatzen ditugun erakundeen lanari ere. Gainera, akordioa bere alde batera utzita, akordioa bera alde batera utzita, eta Eusko Jaurlaritzaren koordinaziopean elkarlan interesgarria sortu da entitate guztien artean lehen agian ez geneukana eta positibotzat hartzen dugu. Beste ekimen garrantzitsu batzuetan gauzatzen ari da, besteak beste gaurko ekitaldia. Etekin topaketen hitzaldi zikloa ekonomiari eta finantzei buruz euskaraz hitz egiteko. Hitzaldi ziklo honen lehen saioa Donostian izan genuen, akuariumean, eta bertan ekonomia itunari buruz aritu ginen. Gaur, etekin topaketen bigarren saioa dugu eskuartean, eta enpresen eraldaketarako giltzak, hazkunde tresnak, funtsak, izango dugu izpide. Jorratuko dugun gaia, gaurkotasun handikoa da, zalantzari gabe. Ziur gaude guztiontzako probetxuzkoa izango dela, gaurko saioa. Eskerrik asko guztioi, gaur gurekin egoteagatik. Egunon, egizateko gauza guztik ia esan dezu, prestatuta neukela. Osea, bakarri, eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko Amaia eta Javi etortzeagatik, guk eskau genduna hitzaldi txiki bat eiteko, eta, batzutan ez da erresa, o igual oso zaila izango da, baina, eskerrik asko benetan. Jendea ezaguna da, gure nekin induen lana, eta, espero dut politxe izango dela hitzaldi hau. Eta, jarrita dauket hemen, konzeptu bat eiziteko, moderatzaileen izena, eta jartzen du, luxuzko moderatzaile baten agindura arituko direnak. Bale, hor geratzen da asuntua. Eta, topaketa hau ordu bete izango da gutxi gora bera. Hau kauta gero badaukegu kafetxo bat, eta han guren arten gauzak esateko, eta gauza berrik ikusteko eta gauza guztik egiteko. Orduan, ziur gaude, gaurko egunan etekin handia aterako diogula. Osea, Amaia, Javi, esti zeuna daitza. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta eskerrik asko ona etortzagatik. Aurreko topaketan aipatu duzu ekonomiaren ituna izan genuen izpide eta hain justu ere gaurkotasun bete-betean Katalunian esparru fiskala negoziatzen ari ziren horretan ez, eta gaurkoan esan behar dugu ere, pilpilan dagoen beste gai bat dela funtsena, ez da? Dela errotzeari lotuta, dela funtsek enpresei egiten dieten ekarpenaren inguruan, Ubesko, Talgo, horiek guztiak mahai gainean daude, ez da? Baina, elkarrezketa dosola esaldia hasi aurretik, hainbat datu jarri nahiko nituzke nolabait mahai gainean, ez? Euskal enpresaren egoeraren edo egoerari buruz, ezta? Euskadi tradizio handiko, enpresa tradizio handiko herria izan da, ezta?
Eta, bueno, egia da gaur egun, eta betidanik hemen dauden enpresa gehienak, enpresa ertain eta txikiak direla. Eustaten datuen arabera, 93 dira 100 langiletik beherakoak, 7 baino ez, 100 langiletik gorakoak. Zenbat esan dut, 7, ezta? Hala ere, 7 izan da, egia da ere, langile esparru zabalari ematen diotela lan, 40 bati. Eta egia da ere, enpresa handi haueken justu ere, azken urteetan gorazko bilaka ere izan dutela, 2015-etik ona 20 hasi direla gutxi gora bera, baina egia da ere, errotze puntu bat ere galdu dutela bakan batzuek behintzat, ez? Datuen arabera behintzat, gaur egun, edo azken 15 urtetan, erkidegotik gutxi gora bera, enpresen 3 egoitza lekuz aldatu dute, edo Euskaditik kanpora eraman dute. Zifra txikia izan daiteke, ez 3 txikia da, baina egia da azken 15 urtetan, bilakaera hori gorakorra izan dela, ez bikoiztu egin dela. Edo nola ere, Euskadin, enpresa mota ezberdina dauzkagu, sektore guztietakoak, eta nola ez industrialak dira azpimarragarrienak. Euskal ekonomiaren 24% sortzen du industriak. Eta egia da ere, oraindik ere, Euskal ekonomiaren motorra direla, naiz eta azken 15 urtetan ere pixua zertxo bait apaldu egin den. Edo nola ere, urteen poderioz, enpresak transformatu dira, asko ireki dira mundura, eta horren erakusle edo adierazle da esportazioetan egon den gorakada. Horrek nolabait enpresen lehiakortasuna areagotzea ekartzen du, lehia biziagoa dago, eta zentzu horretan, eta gaur izango dugu nolabait aztergai ez, horretarako funtsek daukaten garrantzia eta funtsek daukaten papera, ezta? Eta, hasiera emango diogu sola esaldiari, bai Amaiarekin eta baita Javierrekin ere, testu inguru apur bat emateko, funtsen esparruan ekosistema geroz eta zabalagoa da, geroz eta goiago daude, baina zein da nolabait testu ingurua Euskal Autonomia Erkidegoan? Zenbat funts daude, nolakoa da ekosistema hori? Egun on guztioi, lehenik eta behin sailburu orde, agintari eta etorri zareten lagun guztiak, egun on, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik, benetan plazer handia da zuekin guztiokin hemen egotea. Nik esango duke funtzen arloan Euskadin azken 10-15 urteotan izugarrizko aldaketa eta bilakaera egon dela. Nik gogoratzen naiz, 2010 bat urte, nik jaurlaritzan nengoenean, hemen oso funtz gutxi zeuden. Zegoen oferta oso eskaxa zen. Nik uste jaurlaritzaren aldetikan eta baita aldundien aldetikan esportzu handia egin dela, hainbat eta hainbat proiektu bultzatu eta sustatu egin dira, funts berriak antolatu dira, martxan jarri dira. Horretaz gain, fiskalitatea aldatu egin zen, kanpoko gestorak eta kanpoko funtsak honea etorri arazteko, erakartzeko. Fiskalitatea aldatu egin zen talentua erakartzeko, kanpoan, bai Madrilen, bai Londresen, Euskadiko jende pila bat zegoen finantza arloan han lan egiten, hango funtsetan, eta lortu dugu, horietariko askok Euskadira bueltatzea, eta orain hemen lan egiten ari dira. Beraz, egindan esportzuaren ondorioz, nik uste gaur egun oso ekosistema aberatza dakagula. Eta daukagu fondo asko, funtz asko, family office asko, nik uste ekosistema aberatza dakagula. Eta nire ustez, ekosistema finantzeroari buruz hitz egiten dugunean, horiek ez dira funtzak bakarrikan. Nire ustez, ekosistema horren barruan hainbat eta hainbat protagonista daude. Jaurlaritzak bultzatu du, orain dela gutxi ere, Basque FIC klasterra. Klaster honetan 57 erakunde edo parteide daude dagoeneko. Eta hor daude bankuak, asesoreak edo aholkulariak guk adibidez. Garantiak edo bermeak ematen dituzten entitateak, administrazioa bera ere hor dago bultzatzen. I+D-ko zentruak arlo finantzieroan I+D-a egiten. Hainbat eta hainbat erakunde daude, eta nik uste horiek guztiak osatzen dutela gaur egun Euskadin oso ekosistema finantzero aberaz bat. Esan duzu ez, lehen urria zela nolabait funtsen ekosistema, eta agian Madrilera edo atzerrira joan martzela funtsak bilatzeko,
uste duzue hemengo funtsa izatea garrantzitsua dela, zer aportatzen dio, orain erraztasun handiagoa daude, nola ikusten duzu, Amaia? Bueno, gainera, nire kasuan, fundazioak gestora bat izaterakoan, gure helburua, bi helburu ditugu oso zehatzak. Bata da errotzea eta bestea hazkundea, enpresak hastearena garrantzia handia duelako. Eta gainera gu funtzen artean, gestionatzen ditugun funtzen artean, lehenengoetarikoa izan zen ekintzaileei bideratua. Horrek ere behar izanak dituztelako. Eta beste alde batetik ikusi genituen, denbora pasa hala, hau 2018an sortu zen lehenetarikoa izan zen, gero denbora pasatzerakoan ikusi genuen ere enpresa txiki eta hartainek ere behar izanak zituztela hazkunde hori ahalbidetzeko. Azken finean banketzek nolabait finantzazioa eskaintzen diete, baina funtzen erramienta hau beste baldintza batzuk ditu eta beste abantaila batzuk izan ditzake. Eta zure galderari erantzunez, gu ejemplu bat gara, baina gurekin batera Mirai taldea dago, family office asko daude, eta egia da, gero eta ekosistema handiagoa sortzen ari da, eta oso garrantzitsua da ingurua ezagutzea. Azken finean, gure proposamena edo guk eskaintzen dugun abantailetariko bat da, gure ingurua Euskal Herri maila asko ezagutzen dugula, bai industrialdetik, bai zerbitzuen aldetik. Eta nolabait, azken finean zure jabetzan konfiantzazko pertsona bat sartzearena horrek azken finean konfiantzazko gauza bat izango da. Enpresa bat da, askorentzat seme-alaba modukoa izan egiteke, eta hor pertsona bat beti konfiantzazkoa eta beti ere helburu berdinak izanez, nolabait etorkizuna oparago izango litzake. Balio erantzi bat nolabait ematen dio bertan faizatak. Amaiak esaten duenarekin guztiz ados nago. Azkenian, funts bat sartzen dezunean zure enpresan, pentsatu behar dezu sozio bat sartzen dezula. Eta nire ustez, diru gehiago edo gutxiago irabazi baino gehiago, askoz garrantzitsuagoa da sozio egokia aurkitzea. Ze bestela arazo zerillo bat dakazu. Eta nire ustez sozio egoki hori aurkitzeko, errazagoa da sozio horrekin konfiantza baldin badakazu, kultura berdinekoak baldin bazeate, eta sozio horrek zure errealitatea, zure arazoak eta zure lurraldeko testuingurua ulertzen baldin badu, segurazki askoz hobeto ulertuko dira bi aldeak. Ni Amaiarekin guztiz ados nago. Biek aipatu duzu ez, hazkunderako tresna izan daitezkela funtsak, ze abantaila dauzkate hazkunderako eta enpresarientzako, ez? Zertan lagun diezaiete funts bat, zertan lagun diezaioke enpresari? Zingo naz, baina gero Javier pasiko txete. Lekita bain profesionalizazioa, ez? Azken finean nola baite guk sartzen garean kontseilu baten, guk hori gure dugu, ez? Egindako gauzak ondo egindakoak izango dira segurazki, baina nola bait elaboratu egiten den plan estrategiko horrek profesionalizazio bat euki bar dago. Gero baita ere guk bultzatzen dugun beste gauza bat da enplegua kalitatezkoa izatea, ez? Ze azken finean horrek ere bere eragina du kultura bat sortzea enpresa hortan. Eta gero badaude, azkenean kapital bat izateak horrek egin ditzakezuz inbertsio batzuk, adibidez digitalizazioan, jasangarritasunean, gaur egunean ere oso garrantzitsua dena. Ordan guzti horrek albidetu egiten dutzu, kapitala izateak albidetu egiten dutzu hori izatera. Eta beti ere Javitanik esaten duguna, garrantzitsuena dana da nor da zure bidelaguna, guzti honetan. Bai, nik nabarmenduko nituzke 3 gauza. Azkenean funts bat sartzen dezunean, normalean da hazkunde proiektu bat dakazulako. Beraz, funtsak zer ematen dizu? Ematen dizu baliabide ekonomikoak. Ematen dizu muskulo finantzeroa proiektu hori aurrera eramateko. Gero, ematen dizu esperientzia. Ze funtsak ohituta daude hazkunde proiektu horiek aurrera eramaten. Beraz, badakite nola enpresa bakoitza eta proiektu bakoitza ezberdina da, baina funtsak badaki hazkunde proiektu bat nola aurrera eramaten. Eta 3. gauza, Amaiak esan duna, profesionalizazioa. Guk askotan ikusi dugu, kasu askotan, funtsa sartzen danean, batez ere enpresa txikitan, enpresa txiki eta hartainetan, enpresa barruan kriston aldaketa ematen da. Administrazio kontseilu bat montatzen da, informatikoki RP berria, ziberseguridadea, kudeak eta prozesuak, hainbat eta hainbat gauza hobetu egiten dira eta profesionalizatu egiten dira. Aipatu dituzu ez, profesionalizazioa, hazkundea, digitalizazioa, inbertsioak egiteko gaitasuna, baina badu desabantailik ere funts bat sartzeak?
Bueno, niretzako desabantaila izango zen nor dan zure bidelagun hori, ez? Funtzak azken finean badauzkate berezitasunak, eta konfiantzasko, funtz bat ez baldin bada, eta zure baloreak desberdina baldin badira, naiz eta hasiera baten pentsa, ez? Helburu berdinak izan, baina etorkizuna begira horrela ez gertatzena, horrek problema bat izan liteke, ez? Orduan oso garrantzitsua da zein funtz aukeratzen den zure etorkizunera begira. Bai, guztiz ados. Nik desabantailak baino gehiago, nik esango nuke funtz bat bilatzen dezunean, ulertu behar dezula funtzak nola funtzionatzen duen. Bestela arazoak izango dira. Orduan, hor, Amaiak esaten duena, funtza sartzen danean, sartzen dezu zure etxe barruan sozio bat. Eta aukeratu behar dezu sozio egokia. Bestela, hanka sartzen aizea. Hori da, lehenengo pausua. Gero, eta momentu berdinean, aldi berean, sozioa sartzen danean, jakin behar dezu, sozio horrek junin behar dela. Ategin behar dela. Hortik, 3, 4, 5, 6, 7 urtetara. Eta ne ustez guztiz komenigarria da, hasieratik bi aldeak adostuta aukitzea irteera hori nola izango den. Gero, arazoak ekiditzeko. Eta nik hirugarrengo gauza ikusten dudana da, askotan lehen esan deguna, ez? Funtz bat sartzen danean horrek ekartzen du aldaketa asko. Eta pres egon behar zea aldaketa horiek egiteko. Askotan funtzak ejekutiboa dira, negozio plan bate aurrera eramateko sartzen dira, eta gauzak ondo ez baldin badoaz, neurriak hartzen dira, eta ejekutiboak dira. Beraz, nik desabantailak baino gehiago, esango nuke, ulertu funtz batek nola funtzionatzen duen. Hasieran aipatu duzu, Javier, nolabait eraldaketa guzti hauetarako funtsak aukera bat direla, baino ez direla bakarra, badaudela beste instrumentu batzuk ere, eta zentzu horretan, bai galdetu nahi nizun, nun geratzen dira hor banketxeak. Kompetentzia dira, bietarako tokia dago, gehiagotarako tokia dago. Nire ustez bientzat tokia dago, eta are gehiago guztiz komplementario dira. Adibidez, funtzak enpresa batzuk erosten dituztenean, askotan bankuetxetan apalankatzen dira. Osea, hor bilak elkarrekin sartzen dira, nolabait, hor komplementariedade bat ematen dira. Eta ez hori bakarrik, beste kasu batzutan, adibidez, enpresa batek zor gehiegi dauka, ezin du bankuari edo bankuei diru gehiago eskatu, orduan finantzazio alternatiboa eskatzeko aukera dauka. Edo inbertzio mota batzuetarako bankuak ez dira sartzen. Eta orduan finantzazio alternatiboa sartzen da. Beraz, nik usteet guztiz komplementarioak diala. Eta bientzat merkatua eta negozioa dago. Bai, eta gainera baita ere askotan banketzek nolabait heltzen da tamaina bat, enpresari ezin diotela produktu gehiago eskaini, ez? Denoi gertatu izan zaigun bezala, nire aurreko etapa baita ere. Orduan, kapitala sartzerakoan tamaina handiago hartzen du, hazkundea ahalbidetzerakoan ere, lehen ezin izan zenduna eskaini, igual orain tamaina horrekin bai eskaini aldotzazu, ez? Hori bai garrantzitsua da. Eta azken finean bai funtzek kapitala eskaintzen dute, baina banketzek eguneroko produktuak eskaintzen dizkiete, eta horrek beharrezkoa dira enpresaren egunerakorako, así que... Erradiografia zabal xamarra egin dugula uste dut nola dagoen ekosistema hori, ez, eta ze garrantzia duen, baina baliteke, eta askotan nik uste dut jende asko ez dakiela edo ezagutza batzuetan funtsen ezagutza ez dagoela behar beste zabalduta, ze enpresak ze enpresek jodezakete funtsetara, denak perfilen bat bete behar dute, ezaugarri berezi batzuk izan behar dituzte, zuek nola ikusten duzue? Guke funtz desberdina dekogu. Orduan, lehenengo adibidez Venture Capitalara zuzenda dagoena, hori ekintzaientzako proiektuek dire. Orduan, hori da zerotik, proiektua ideia bat izatetik, ja nolabaiteko sostenibilitatea izaterakoan, bale? Hori da zati bat, baina gero badaude beste bi funtz, bata da guztiz growth deko izena, eta hori da pimei zuzendua, eta bereziki industrialak izatea. Eta hor tamaina, nolabaiteko tamainatxua izan behar da, txiki-txikiak ere ez dira helburu gureak oraingoz funtz honetarako, eta gero beste daukagu sektoriala guztiz zelanda elikadura eta teknologiaren ingurukoa. Orduan, tamaina garrantzitsua da gure baldintzak ditugulako momentu honetan, baina egia da gero eta gehiago da dela. Sektore asko handitzen ari da,
eta funtz tamaina, desberdina daude, eta horregaitik ere tamaina oso garrantzitsua da. Zenbat eta tamaina handiagoa izan enpresa batek, olako produktuak bere eskura izan ditzaket. Bai, nik uste operazioa ematen danean, azkenean lortu behar dana da, enpresak behar duena eta funtzak nahi duena bat egitea. Bi gauza horiekin bat egin. Hau da, enpresak zen nahi du, dirua hazkunde proiektu bat egiteko, normalian. Eta horren arabera, bilatzen du funtz bat. Eta funtz mota ezberdinak daude. Funtzak kapitalean sartzen baldin bada, funtzak ze begiratuko du. Negozio plana zein dan, nola bideratuko dan, hori direktiboak, potentiak dian, ala ez. Enpresak ze produktu edo ze teknologia daukan. Gauza guzti horiek begiratuko ditu. Eta nola ez, begiratuko du hasiera-hasieratikan nolatea. Hori da, hasiera-hasieratikan. Funtza kapitalean ez baldin bada sartzen, baina finantzak eta ematen baldin badu, orduan beste gauza batzuk begiratuko ditu. Begiratuko du, nire dirua zertarako da, nola bueltatuko diate dirua, ze berme emango dizkidaten. Family office bat baldin bada, ikuspegia ezberdina izango da. Family office batek ze bilatzen du, normalian, segurtasuna. Inbertzioetan segurtasuna eta epe luzean. Orduan, funtza ze motatakoa den arabera, enpresa ere ezberdina da. Egia da funtsitza aipatzen dugunean, maiz burura datorkigula errotzearen asuntua, edo pentsat niri, zetuzu funts bat sartu da eta zetuzu, ostra, kezka ez? Kezka. Erabakiguneak beste toki batera joango dira, berdina da egoitza kanpora eraman edo zure sozioak edo akzionistak beste batzuk izatea. Nola ikusten duzue? Uste duzue justifikatuta dagoela beldur hori? Nola ikusten duzue? Ni argia izango naiz. Nire ustez, enpresa bat errotzeko gakoa ez da sozioa zein dan, edo funtza sartzen dan, edo funtza ez den sartzen. Niretzat, enpresa bat errotzeko behar dena da ekosistema sendo bat, enpresa hori lurraldera errotzen duena. Adibidez, Euskadin, zuk esan dezu lehen ezti, guk orain dela 40 urte erabaki gendun, geure industria eta geure enpresak gu nahi genuela geure ekonomiaren motorra izatea. Horretarako, orain dela 40 urte apustu sendo bat egin zen Euskadin, eta apustu hori izan ekosistema sendo bat egitea. Horrek ze esan nahi du? I+D-ko infrastruktura sendoak eukitzea. Eta gaur egun dakagu, detzen dana, Red Vasca de Ciencia, Tecnología e Innovación, 16 zentru, eta prototipoak eta I+D egiteko, kriston infrastruktura dazkagu Euskadin. Fiskalidade egoki bat, talentoa landu. Euskadin unibertsitate onak dauzkagu. FP dual bat oso ona daukagu, eta nik esango nuke Europa mailan onenetarikoa. Logistikoki ondo konektatuta gaude. Abiadura handiko trenaz, ez dit hitz egingo, baina portu oso onak dazkagu, aireportu oso onak dazkagu, errepide onak dazkagu, logistikoki ondo konektatuta gaude. Administrazio bat daukagu enpresenkan gertu da ona. Laguntzen du, agian baimenak askarago eman daitezke, baina diru laguntzak ematen dira, eta nik uste administrazio gertu bat daukagula. Hainbat sektoretan, hornidura kate oso potente bat daukagu Euskadin, automozioan, eolikoan, energian. Horrek guztiak egiten du enpresa bat askoz lehiakorragoa izatea, eta enpresa horrek, eta bere jabegoa, eroso sentitzea, eta gustora sentitzea lurralde honetan. Nire ustez, hori da errotzen duena enpresa bat lurralde batetara. Baina, hori guztia esan da, egia da, gero, arazoak sortzen diala. Nire ustez, Euskadin daukagun arazo nagusiena zein da, hori guzti jain dugu, baina oraindikan tamainaren arazoa daukagu. Gure enpresak oraindikan txikia dira. Eta kasu hauetan bakizu ez gertatzen dan, arrain handia txikia jaten du. Orduan, nire ustez, Euskadin daukagun, nire ustez, reto nagusiena da, geure enpresak lehiakorra dira, guke askotan esaten genduen hemen, dazkagu, hidden champion asko. Enpresa txikiak, apalak, isil lan egiten, baina oso onak diala, teknologia izugarriakin, produktu onarekin, eta isil hor daude lanian, eta gauzak oso ondo egiten. Baina txikia dira. Eta kanpotikan, guk ikusten duguna orain adibidez, da,
kanpotikan gu fokuan gaude. Nik ez sekula ez dut esango Euskadi salmentan dagoela, eta hori ez da egitea, baina bai egia da fokuan gaudela. Eta kanpotikan inbertsore askok, honea begira daude, gure enpresak oso lehiakorrak dialako, oso onak dialako, baina txikia dira. Eta erosteko aukera ikusten dute. Horrekoan aditu bat esaten zuen hain justu ere, azken urtean bikoiztu egin dela atzerriko inbertsioa euskal enpresetan, eta hori aipatzen zuen ez, oso enpresa lehiakor, atraktibo eta tamaina ertainekoak izanek, sartzeko aukera handiak ematen zituela. Zuk nola ikusten duzu errotze galera den mamu horren asuntua? Gu sortzearen arrazoia hori izan da. Azken finean, momentu honetan gure patronatan fundazioan bertan 13 pertsona daude, dana dira Euskal Herri mailako bai profesional edo direktiboak. Eta denok nolabait bizi izan dute hori. Eurak izan dituzten bizitza profesionaletan. Orduan, euren ardura dela eta proiektu hau sortu dute, nolabait eskutan jartzeko enpresa txikita ertainei funtsa hauek, ez? Baina egia da gehiago beharko genituzkela. Eta ikusten duzue behar bada enpresariek zuengana jotzen dutenean zentzu horretan lasaitasun puntu bat badutela, Artizarra Fundazioa hemengoa delako eta, aurre ikuste zaiolako nolabait errotze horren aldeko apustu. Nik uste gu talde eta beste asko dauden edo family officeak izatearena horrek eta emekoak izatearena horrek lasaitasuna emango duelakoan, seguru nago. Errotzearen esparruan, zer egin dezake enpresa batek, ez esan dugu, oso ondo aukeratu behar dela sozioa, jakin behar duzula sozio hori nolakoa den ezaugarri dituen, baina badago zerbait bere esku behin inbertsio funts bat sartzen denean, edo sartzeko aukera ematen dionean, neurtzeko noraino sar daiteken, kontrolerako aukerak mugatzeko, eta justu ere errotze hori mantendu, eta erabakiguneak hemen mantentzen. Javi, hori da nazultzako. Niretzako. Zer egin dezake enpresari batek bere enpresa ez kontrola ez galtzeko. Erantzuna oso erresa da, ez aldu. Baina esatia oso erresa da, baina gero hori egite askotan ez da erresa. Segatikan, zeren eta enpresa baten bizitzan gauza pila bat pasatzen dira. Eta batzutan askunderako dirua behar du. Edo beste batzutan jabeen artean liskarrak sortzen dira eta sozio bat atean behar da. Edo batzutan enpresa familiar bat eta jarraipenik ez dauka, seme-alabek ez dutelako jarraitu nahi. Hainbat eta hainbat egoera sortzen dira enpresetan egunero. Orduan, egoera horietarako edo arazo horiek konpontzeko funtsak oso erraminta ona dira. Oso erraminta onak dira. Nire ustez, zer egin dezake enpresariak? Nire ustez, funtsa ikusita erraminta ona dela, sozio egoki aukeratu. Punto número 1. Sozio egoki aukeratu, eta gero lehenengo momentutik adostu irtera nola izango dan, eta kontrola mantendu egin nahi duela. Eta hori egin daiteke, eta adibideak badaude. Ordan egin daiteke. Baina horretarako esan bezala, sozio egokia aukeratu, eta hasieratik adostu kontrola mantendu nahi duela. Eta behin sozio hori aukeratzen duzunean, nola kontrolatzen duzu sozio horrek ondoren egingo duena? hori pakto de soziozen sinatuta dagoelako, adostuta dago. Bueno, aipatu duzu ez, kontrolerako neurria badaude, eta zuek biz segurutik nago ezagutuko dituzuela arrakasta kasuak, ez dakit baten bat kontatu aldi guzun. Gu oso gazteak gara, zentore honetan, baina egia da, Javier kontatu dagoen problema bat bizi izan dugula, ez zegoen releborik, eta orduan topauen ginean enpresak saldu gurean zegoela. Baina egia da, bertan zegoan ekipo direktiboa oso konprometitua dago, eta eurak egindako plan estrategiko asko guztaiakon, eta orduan erabaki genduen sartzea. Eta da kasutariko bat, guretzako salbuespena dana, 188 hartu dugu, segu normalean minorian sartzen gara, beti ere jabetzak kontrol hori izateko baita ere, ez? Orduan, kasu hontan horrela suertatu da, baina pakto de sozio baten sinatu egin duguna da, ekipo horrek etorkizunean eurak erosi egingo dutela enpresa, ez? Orduan, badaude erramientak eta badaude, orduan guretzako hori kaso bat izan daiteke nolabait problema bati
eman diogula soluzio bat. Eta beste kasu bat, ez daki badan, kontau egitengo dut, ze oindala gitzikoa da, ez? Gure, bai esplikatzeko zer eskaini aldauen funtz batek, ez? Edo zertarako erabili daiteken. Gure kasuan izan da, enpresa bati funtz horren bitartez, albidetu dutza beste enpresa bat erostea. Eta horrela, merkatua zabaltzea. Azken finean, eurak Espainia mailan lanean zabiltzaten, eta enpresa hau erosiaz, orain, nolabait Europa mailan ere saldu dezakete. Orduan, merkatua zabaltzen dute, produktu gehiago ere integratzen dituzte enpresan. Orduan, badaude, funtsak erabiltzeko moduak asko dira, eta gure kasuan bi hauek, esplikatzearren. Eta gizu Javier baten bat olaz marratuko zenuken. Guk ez gea artizarra bezain gazteak, guk 20 urte daramatzagu eta beren 20 urte hauetan itxi ditugu 200 bat operazio, beraz denetarik ikusi dugu. Nik adibide batzuk jartzeagatik, adibidez, netzat Euskadi mailan Salto adibide on bat da. Da enpresa lider bat, izugarrizko askundea eduki du, mundu mailan produkturik onena dauka, sarraia elektronikoak eta digitalak, eta enpresak kontrola mantentzen du. Askunde hori aurrera eraman du, kontrola galdu gabe. Eta beste adibide bat emateagatik, jarriko nuke mai gainean artetxearen adibidea. Guk artetxerekin hainbat gauza egin ditugu, artetxearen prioridadea edo familiaren prioridadea beti izan da kontrola mantentzea. Eta inbertsore berriak sartu dira, sozio berriak, funtsak sartu dira, baina familiak beti kontrola mantendu du, eta mantentzen du. Beraz, egin daiteke. Hasi, liderra izan eta kontrola mantendu. Egia da, ez? Baliteke segurunan medioetan edo dabidetan ezagunagoa dira kasu negatiboak edo denok ezagutzen ditugu gehiago, ez? Beste enpresaren deserrotze kasuak, baina ondo dago ere batzutan, ez? Ondo ateratzen diren proiektu horietaz hitz egiteare. Argi dago, eta hasieran esan duzu biek, ez? Funtsak enpresetan inbertitu eta handik eta denbora batera irten egin behar direla, hori horrela da, jakina da, eta funts batiateak irekitzen zaizkioenan kontuan hartu beharrekoa, ez? Zenbat denbora egon ohi dira funtsak enpresa baten, eta zergatik denbora konkretu hori? Gure kasuen edo izaten da 5 zazpi 10 urte bitartera, baina egia da kasuan kasuko egoerak egon daitezkela, lehenago urten daiteke funtz bat edo zein egoera gaitik, baina hori egia da baita ere baldintzatan dagoela, CNMV-ko folioetoetan hori agertzen dela zein dan irtera momentua, ez? Eta hori bai, dago epemuga bat, eta hortik ezin zara pasa, 10. urte heltzen danean, bai ala bai urten inbersara, ez? 10, 12, odana dalakoa. Baina, nik usten median, 5-6 urtera begira izaten diala, bide lagun, nik uste. Ez daki Javier bere esperientzia gaitik. Eta zergatik izaten dira 5-7 urte edo? Askunde hori edo hasieratik ez adostu duten, bai jabetzak eta funtzak adostu duten plan estrategiko hori denbora bat behar dau. Eta orduan, nolabait ondorioak ez, plan horren ondorioak, denbora horretara, epe luzetzue da, ordurako ja ematen da emaitzak egon daitezkela. Eta kalkulatzen da estrategia hori aurrera eraman alizatzen. Eta errentagarritasuna nolabait hor itxuli daitekela, eta, Irten egin behar dira, baina irtera guztiak ere ez dira berdinak, ez dakitze irtera mota egon daitezken? Hori, Amaiak ni baino beto esplikatu dezake, baina ni ustez 4 irtenbide mota daude. Eta ni dakidan ez bentzat, ez dago gehiago. Lehenengo irtetzeko bidea da, enpresariak edo familiak jabeak berriz ere erostea funtsari. Bigarrengo irteera mota da, beste funtz bat etortzea, lehenengo funtsari erostea eta proiektuak jarraitzea, askunde proiektua jarraitzea, bigarrengo edo 3. funtz batekin. 3. irtetzeko modua da, danok batea ateatzea. 100 saldu eta danok batea ateatzen dira enpresatikan. Eta 4. aukera izango litzateke enpresa burtsara atera, eta hor mantendu dezakezu deitzen dana minoria de kontrol, eta hor familiak edo jabeak mantendu dezake nolabait enpresaren kontrola, fondua ateaz, eta fonduaren partizipazioa likido eginez. Zen izaten da ohikoena, ez da egite igual... Egitoikoena dago edo kasuan gazteakana, ez digu gazteakana, eta ondino ez dugu solako operazio askorikein. Egin dugun desinbertsioetariko bat izan da ekintzaile funtzatik, urrungo gure funtzara joan da, growthera joan da.
eta guretzako idealena izango zen burtsara joatea. Hori izango zen gure trajektoria, baina bueno, hori batek daki, hori etorkizunak esango dau. Irteeraren arabera, ondorioak ere desberdinak izan daitezke enpresarentzat, baita langilearentzat. Zer izan behar dute kontutan enpresariak? Zeintzuk izan daitezke ondorioak gauzak ongi egin edo gauzak gaizki egin? Depende irteera zein dan, ondorioak guztiz ezberdinak dira. Orduan, ezin dugu orokorrean hitz egin. Kasu bakoitza ezberdina da. Gertatzen da, aipatu duzu ez lehenengo irteera izan daitekeela familiak berriz ere berreskuratzea saldutako portzentaje hori maiz ematen den gauza bada edo behin ja pauso hori emanda normalean zatitxo hori ja beste funts edo beste instrumentotarako erabiltzen. Ematen da, baina ez da erraxa. Ez da erraxa zeren eta hor familiak baliabide ekonomikoak izan behar ditu. Normalian funtsa sartzen denean, enpresak hazkundea izan du, partizipazio hori gehiago balio du, eta esfortzu ekonomiko handia behar dezu berreskuratzeko. Ematen da, baina familiak edo jabeak poderio ekonomikoa izan behar du berreskuratzeko. Nola baitez, funtsak erabiltzen dira inbertsio muskulorizateko eta behin revalorizatu dala nola baita esan da, ez? Edo zaila izaten da. Uste duzu horren bestez, funtsak ezinbestekoa direla enpresak lehiakorragoak izateko eta munduan lehiakorrago izateko. Ezinbesteko hitza igual larda, baina badira tresna bat. Tresna garrantzitsu bat. Eta gainera, denbora baterako. Azken finean, irtera batera edo bestera izango da, baina ahalbidetuko dotzuena da hazkundea. Eta hazkundea, bai Jabik eta bainik eta nik uste hemen gauden guztiok, pentsatzen dugu beharrezkoa dela. Orduan, erraminta bat da horretarako. Ez hazkunderako bagarrikan, horretarako noski, baina hainbat eta hainbat arazo konpontzeko ere bai oso tresna egokia dira. Ez da beharrezkoa funts batekin lan egitea, baina aukera bada, eta da netzat oso aukera interesantia. Eta uste duzue enpresariek ere aukera interesgarri bezala dutela? Nik uste baietz, nik uste gero eta normaltasun gehiagorekin ikusten dela funtsekin lan egin dezakezula eta beste erraminta bat diala. Gu bentsat hori ikusten dugu. Hasieran, ez dakit, funtsa ikusten zen bildurrakin, estos tiburones financieros. Funtsen atzetikan inbertsoreak daude, baina pertsonak daude, amaia pertsona bada, ikusten duzue. Hemen funtz asko daude, hieneko, abe, hemen funtz asko daude, pertsona dira, eta gurekin bizi dira. Orduan, horiek ere sozio izan daiteke eta lagungarri izan daitezke. Geroz eta gehiago dira, geroz eta enpresa gehiagotan daude, nola ikusten duzue funtsen etorkizuna? Hazkunde perspektiba ikusten duzue, horre ikuspena gehiagora joateko, ekosistema finantzario zabalago bat izateko Euskal Autonomia Erkidegoan, munduan, nola ikusten duzu maia? Nik dudagabe hau ekosistema sortu danetik edo sortu zanetik hau handitzen doa eta handitu beharra dago. Momentu honetan badaude funtz batzuk oso sektoriala direna, digitalizazioan, bai jasangarritasunean, bioteknologian milaka funtz sortzen ari dira munduan zehar, nola baita azken finean guk pulmoi baldin badaukagu guk ere egin ditzazkegu funtz horiek, ez? Eta bueno, azken finean da guk gestora bat sortu dugu, gestora horretan funtz desberdinak eta mota desberdinatakoak sartu ditzazkegu. Bueno, segurazki ikusiko ditugula desberdinak baita ere. Zorein arte bakarrik hitz egiten ari gara askundean inguruan, baina baita ere badaude enpresak nolabait restrukturatu egin behar direnak, eta horretarako ere badaude funtz mota batzuk. Bueno, egiteko bidea dago oraindik bai. Zuk ere askunderako bidea ikusten dituzu funtsen esparruari? Nik uste eta azken urteotan asko hasi diala. Atzo datu batzuk bilatzen egon nintzen, ikusitako datuen arabera, 2023an ia 900 operazio egin zian Espainian, estatu mailan, eta ia 7.000 milioi inbertitu zian funtsengatik. Ia 500 SCR daude Espainian, estatuan. Horrek esan nahi du, merkatu honek izugarrizko hasiera izan dula. Gehiago hasiko dela, nik ez dakit gehiago hasiko den ala ez, baina seguru nau erraminta hauek konsolidatu ingo diala. Lehen esan dudan bezala, enpresen alditikan gero eta normaltasun gehioz ikusten dira eta baliagarriagoak ikusten dira funtsak erraminta bezala. Eta funtsen bilakaera bat aurre ikusten duzu, ez dakite, lokalagoak, espezialistagoak, transformazio bat egonda segurutik ez azken urteetan,
ikusten duzue, bueno, espezifikoagoak izaten jarraituko dutela, edo? Segurazki sektore batzutan behar izango dute. Osa, nire adibidez askotan horbildu egiten, ni, karo, fundazioan nago, orduan jente asko hurbiltzen zait. Hori da nire egin beharra baita ere, Eta askotan, etortzen zaizkit, adibidez, bioteknologiako sektoretik. Ez dauzkatela funtzak emekoak bertan inbertitzeko. Karo, dira prozesu oso luzeak. Orduan, bueno, badaude sektore batzuk behar izanak dituztenak, eta nik uste naiz eta horrek ez errentagarritasun berehalakoa izan, momenturen baten funtzoiek ere sortu beharko ditugula. Ikusiko da. Eta impactuaren inguruan, eta badaude gauzak. Bai, guk ikusten duguna da, lehen emandako datuen arabera, kriston kompetentzia dago. Funtz pila bat daude, eta guk ikusten dugu operazio askotan, 2, 3 eta 4 funtz beraien artean kompetentzian daude operazioa egiteko. Beraz, nire ustez zein izango da bilakaera, funtzak lortu behar dute gero eta erakargarriagoak izatea. Nola lortzen duten, hori beraiek ikusi behar dute, estrategia ezberdinak daude, batzuk salduko dute lokalak diala, adibidez artizararen estrategia da, lokalak diala, eta hori desberdintasun bat da, egia da, hala da. Beste batzuk salduko dute, oso handiak diala, eta izugarrizko muskulo finantzeroa daukatela, eta ez dakiz zenba milioi dazkatela. Beste batzuk, edazkok, oin posizionatzen nahi dira, ezagutza sektorialarekin. Ez dakiz sektoretan, izugarrizko ezagutza daukate, eta oso lagungarriak izan daitezke, hazkunde prozesu bat eramateko. Ez dakit, estrategia ezberdinak daude, baina nire ustez tendentzia da, esan bezala, dagoen kompetentziarekin, gero eta bilatu zerbait diferentziala izateko enpresariari erakartzeko. Kompetentzia horrek laguntu diezaioke enpresariari ere aukera zabalagoa izaten eta beraz, hobeto aukeratzen, esan nahi dute. Zenbat eta aukera gehiago, hobeto. Eta lehen esan bezala, ez da diru kontua bakarrikan. Netzat dirua da, gai hauetan da, bigarrengo edo hirugarrengo deriba da. Garrantzitsuena da, sozio egokia bilatzea. Bestela, arazo badaukazu. Zure etxean, sozio desegokia sartu duzu. Eta zer da sozio egoki bat? Zerri erreparatu beharko lioke enpresariak sozio egoki bat bilatzeko orduan? Hazkunde proiektua garatzeko hobetoen lagunduko dizuna. Eta liskarrik ez desuna aukiko, eta konfiantza da izan dezakezuna berarekin, eta azkenean ondo eramaten zeatela. Zure etxean sozio bat sartzen baldin badezu, eta hortik 3, 4, 5 hilabetetara, liskarretan baldin bazaudete, akabo, proiektu hori ez du ondo bukatuko. Uste duzu gaizki atera diren proiektu asko horregatik izan dela, injustu ere sozio desegokia edo inbertsio funts desegokia aukeratu delako eraman naizen estrategia horretan? Nik ez dakit hori da arrazoia. Zer da zuretzako txartu urtetzea? Ze ejemplu deko zu buruen zuk. Kasu honetan ez, deserrotzearen puntutik, ez? De repente... Hori bere momentuan jabetzak hori erabaki hartu egin eban, orduen segurazki, eurak konpromiso hori hartu zutenean, zeukaten etorkizun bat, oparoa edo. Eta, momentu honetan, beste puntu baten egon daitezke. Eta egia da, funtzek beti ere urten egin barko direla. Momentu baten, 5-6 urtera. Orduan, hori irteera hori, zelan izango den hori izan daiteke agian arazoa, baina euran arteko lankidetza bitarte hortan igual ona izan da. Niko horrezin dut esan, ez ditut ezagutzen eskasuak, zehazki orduan. Bai, ez da, enpresariei batzutan entzun da, esaten dut, eske guain, enpresa gizona edo enpresa emakume izatea ez dago hain baloratuta, ez da? Eta, orduan, nire ondorengoei ez diet marroia gutxi nahi, nire ondorengoek igual ere ez dute hartu nahi, belaunaldi arazo hori, eta orduan, arazo horren aurrean, batzutan inbertsio funts bat ateratzen da, ez? Baina inbertsio funts hori ez da aukeratua izan segurutik hazkunderako, profesionalizaziorako, baizik eta nolabait, enpresa, ez, atxetezula, saldu egin nahi dut nolabait, preokupazio iturri aukendu nahi dut, ez? Eta segurutik kasu horietan, ez baloratzen ondo edo gaizkien ez aditu hortan, ez? Baina,
ez bada izan hazkunderako eta profesionalizaziorako, baizik eta, bueno, dakit. Bai, baina esan dugun bezala, eske momentu batzuentzat, erraminta bat da. Zuk esan dezunaren arabera, enpresari batek erabakitzen baldin badu, enpresa saldu nahi dula, ez dakiz zen motibo gati. Agian jarraipenik ez daukalako, bere semealabek ez dute jarraitu nahi. Enpresa saltzea ez da funtsaren kulpa. Eske enpresariak erabaki du saltzea. Orduan, funtsa zer da? Da erraminta bat, enpresa horrei eta lanpostu horiei jarraipen bat emateko, eta proiektu horri jarraipen bat emateko. Baina enpresariak saldu nahi baldin badu, aurrera. Irtenbide bada, hori da. Arazo batei, irtenbide bat emateko tresna bat. Asko sokerrago da enpresa iztea. Bai, ez da lugu. Oso ondo. Bueno, hausi izan da gaurko solasaldia, ez dakite hemen zaudetenok galderaren bat egin nahi duzuen, zerbait erantzun gabe utzi dugun. Hortik badago, ez dakite mikrofonoa edo badagon, edo hola, hauz goran, oso ondo. Eskerrik asko, entzuten da, bai. Ez, komentatzen nahi nitzena, ez? Elkarrizketa osoan komentatzen nahi zaete, hori enpresen errotze hori, ez? Baina nik usten dut, enpresen errotze hori definitzea oso garrantzitsua dela, ez? Eta batez ere oin esan du Amaiak, haientzat, helburu bezala enpresen errotze hori daukazutela, ez? Claro, errotze hori nik usten dut oso garrantzitsua dela definitzea zer da. Oda, kapitalan egotea da errotze galtze hori, domizilio soziala hemen egotea, fabrikazioa hemen egotea, I+D hemen egotea, erabakitze almen hori hasine daukan. Orduan, nire ustez, hori lantzeko oso garrantzitsua da errotzea zer dan, ez? Zer dan, eta hori ja daukasunean, hori landu aldozu, hori defendatu aldozu, ez? Ta hori abertzuek zela daukazuten definituta, hori alde batetik. Eta bigarren ideia bezala, eta komentatu dezute, baina niri gustatuko litzaidake sakontzea, ez da, enpresen tamaina. Javierrek esan du, txikia gaela. Baina nik uste dut Javierrek esaten dula txikia gaela mundu global baten barruan, ez? Kau, ni areago ni joa. Ni poligono batera juten naiz, eta askotan ikusten dut gerentea eskuak grasaz beteta. Eta hau da enpresa txikiak. Hau da, eta nik usten dut Euskadin, 180 oso txikia diela. Eta hitz egiten danean, klaro, Ameriketakin alderatuta, handa bankoak daukate 110 difinantziazioa, eta hemen daukate 180. Claro, eske enpresa txikia dira. Eta enpresa txikian enkajatzen die, bankuko finantziazioa, SGR-an nabala, mundu horretan ari gea. Orduan, hori aldatu beharra, ero komenigarri dela hori aldatzea, nik oso nekez ikusten dut gure enpresen ezaugarri gaitik, ez? Orduan, hor funtzen enkajea nekez ikusten dut. Nekez, ez dut ikusten. Hor funtze daukaten Javierrek dioen tamaino hori, hori ja, oraindik gutxieneko enpresa dira. Zuk txikiak esaten desuna, ala ere oso gutxi dira. Eta gainera enpresa hortan, gero dukogu beste ezaugarri bat diela asko kooperatibak. Hor funtza be, errekorridea limitatuta. Orduan, ze puntura arte funtsek daukate enkajea Euskadiko enpresa txiki horiek, eta horrek dira gehienezkoak, eta nik ez dut errekorrida handik ikusten, eta enkaja handik ikusten. Eta hori da, pizkatxo bat hori izan ideia, ez? Bi ideia horrek, bai errotze eta bai tamaino aldetik, zindan zuen ikuspuntua. Banatzen dugu, ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko aritzea ez lako galderak, Eta mailarena erantzungo diot. Eta ni errotxearena. Guretzako errotzea ez dau definitute. Esan gureot ez dugu esaten hau da errotzea. Baina bai da, gu nolabait gure inguruen esaten dugune da, jabetza emekoa izatea, ze horrek albidetu egiten datzu, gero erabakiak hartzerako orduan, nolabait ongi izatea mantentzea, ez? Eta ez bakarrik hori, guk fundazio bat sortu dugu baita ere, helburu baten gatik.
guk sortzen dugu edo sortuko diezan dividendoak, bale, gestoraren bitartez fundazioara joango dire. Eta fundazioak akzioak ingo dauz bakarrik Euskal Herri mailan. Eta ingo dauz beti inpaktua eta hezkuntza sailerako bideratua. Zergatik guretzako ongizatea, gure inguruko ongizatea dalako oso garrantzitsua. Eta ongizate hori egin daiteke modu askotara, enpresa hemen jorratuz, langileak hemen izanik, orduan, aditzek esan dauenaren arabera, nik ezin dutu zehaztu zer dan guretzako errotzea. Gauza askok izan litezkelako errotzea, gure puntutik. Ez dakit ondo erantzun dut zuten. Ni tamainari buruz erantzungo dizut, Nik, hauz nago, denok badakigu, hemen Euskadin dakagun tejido empresariala, enpresa txiki asko dazkagu eta ertainak. Baina, adibide bat jarriko dizut, Aritz. Ondela gutxi, enpresari batekin, lagundan batekin, elkartu nintzen eta esaten zian. Enpresa honek 20 milioi eurotako ebita daka. Ez da txikila, da enpresa polit bat, potentea. Baina beak esaten zian, ezkenik guk horrela azten nahi geha. Ondo goaz, dirua irabazten dugu eta horrela azten nahi geha. Baina ezken nire kompetentzia, edo gure kompetentzia horrela azten nahi da. Eta gu horrela azten nahi gehan bitartean, gero eta txikiagoa geha. Orduan, hasi behar geha beste modu batean. Hasi behar geha erosketak egiten eta inorganikoki azten. Ze bestela, gero eta txikiagoa geha. Orduan, hori egiteko funtsak beharrezkoa dira. Ze horretarako muskulu ekonomikoa eta finantzeroa behar du. Orduan, horregatik esaten nun, tamainarako nik argi ikusten dudala funtsak kriston erraminta diala. Ze hemen, naiz eta hemengo enpresak 20 milioi eurotako ebita egiten duen enpresa bat hemen handila da, baina gero mundu ateatzen da eta txikila da. Oso txikila da. Orduan, hazin behar geha eta bildurri gabe. Eta horretarako funtsak oso erraminta hona dira. Beste galerarik? Superklaro. Ez, pixketa errepasatza aldera nik uste dut esan dezakegula funtsen ekosistema asko hazi dela azken urteetan, ez da, Euskal Autonomia Erkidegoan, asko handitu dela, asko zabaldu dela, geroz eta enpresari gehiago hartzen dutela baliabide bezala, eta aipatu duzu ez, hain justu ere, tamaina edo hazkunde hori emateko tresna bat izan daitezkela, eta ez hori bakarrik, baizik eta profesionalizazioa, digitalizazioa, inbertsio teknologikoak egiteko eta lehiakorragoak izateko tresna izan daitezkela, baina horretan sozioegokia bilatzea edo aukeratzea ezinbestekoa dela nahi diren lorpenak lortzeko, ezta? Eta, ni pixkat ideia horiekin geratu naiz gaurko jardunaldi honetan, hemendik eta hilabete batera beste topaketa bat daukagu, azaroaren 20an, Bilbon, Itsas Museuman, eta orduan transizio energetikoa izango dugu izpide, eta espero dut zuetako asko bertan ikusta, eta eskerrik asko ona etortzea. Zure baimenarekin, azaroak 9an, Javier jubilatu egiten zaigu, eta txalo bero bat berarentzat eskatuko nizueke. Javier. Horrexi izan da guztia, eskerrik asko da nahi etortzagatik.